Egunon, Jose Juan, dametzen nago gainera, justu hilaren zeian txupinazo botatzuen Jesus Garizoanekin, eta ez dakizte esan nahi dira, baina mikrofonak kendu nahi dit. Egunon, Iñaki, gaur nik galderak egingo ditut. Nola sentitzen zara gaur? Gaur zura azken diana. Urduri, Jesus. Urduri eta emozionatuta, onkituta, zuekin azkenen goiza izatagatik eta urduri eta pozik, biak. Bueno, ahora ya en castellano, lo que vamos a tocar ahora va especialmente dedicado para ti, porque eres una persona importantísima para todos nosotros, te apreciamos un montón y te vamos a echar de menos. Y me estoy emocionando. Eskerrik asko. Maldan bera abiatu ere egin gera. Eta txapas, hauserek, hoen kontan esan behar deunare, baina gauza bat daukekona, ingurue gozatzeko aukera daukek. Eta etxo golako partidu kasoiak. Eskerrik asko emandako danagaitik, eta haupa lagun eta haupa ilunpea. Gaztetxo horrek zuen ilusio berbera, zer horrek ere bazen eugan eta hori transmititzea gati, eskerrik asko txapas, gozatu erretiroa. Apustu pila den genituen pelota partiduen bezperan, eta ia beti irabazen, beti. Eta zorizkezu kafe makinati, baina eundaka kafe. Eskerrik asko urte guzti honetan erakutsita batik, bankide eta lagun bezala eta gozatu zen. Mezidek eta. Hemendik aurrera denbora pila bat izango duzu, benetan gogoko duzun kilor hori gozatzeko eta bizitzeko. Eta segi ezazula, hemendik aurreare bizitzaz gozatzen eta kirolaz gozatzen. Ezaztu gutaz, Bueno, Iñaki, azken 40 urteetan gustoko lana egin eta erretirora osasunakin aiatzea, baino txapel garrantzitsu horik eta handiagorik ez dago. Eskerrik asko, eman didazun laguntzagatik, pilotaz zenbat datu eta zenbat gauza erakutsi dizkiazun eta hortik kanpo ere beste nolabaiteko gauzetan ere laguntza emateagatik. Apa Iñaki, urte pila baten ibiloera elkarrekin, oso pozik, bai frontonetan da bai kotxen elkarrekin kilometro pila bat eginez. Eta bueno, zorionak edo ongi hemendik aurrera bizi zoriontsuak izan dezazuna. Iñaki, mikroa jubilatzen baduzu ere? Jarraizazu gureri! Eta, irratia gertu. Gertu gontzat egiten ari gara eta nik alaxen nahi nuke. Irratia gertu gontzat egiten segitzaz,